Goizeko 11:37 eta sustatuko lagunak perrest, gogoratu irrati hau entzungai duzuela, segura irratiaren bidez, baino sustatuko Twitcheko kanalean ikusgai. Sustatu.eusen, hainbat albiste partekatzen dituzte, teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak dira, eta hementxe batzuk aukeratu eta kontatzen dizkigu Luisio Fernandezek. Egunon, Luisio? Egunon. Zer moduz? Bueno, pues zapatero baino beto. Momentu honetan bai. Aste honetan, behintzat. Hori da. Ez gaituzte enpuratu. Oraingoz. Bueno, oraindik osteguna da. Hori da. Astea bukatzeko oraindik egun ordu batzuk falta die. Bueno, baina albiste batzuk, ez dakit, memekin hasi... Bai, igual bai. Bai. Gerra bat dago, otsailean hasi zuten Israelek eta Estatu Batuek, badakigu, Iranen kontra, txikizio handiarekin, lehen egunean eskola batean 150 ikasle hil zituzten, gehienak neskatoak. Gero iritsi zen, jarraitu zuen aste batzuz, iritsi zen halako sueten moduko batera, baina horrekin batera Iranek itxi zuen, han dagoen itxasarte bat, Pertsiar golkoa estutzen duen Hormuzeko itxasartea deritzon hori, eta horrek erdi itxita jarraitzen du, eta suetenak erdi hola jarraitzen du, esate dute prezioak gora jongo diala honen ondorioz, eta egoera politiko eta gerra hori ez dakit nola dagoen, baina meme gerra bat badago. Bueno. Egon daitezkeen gerretan, ez da okerrena. Batetik hori esango dugu, ez? Eta igual gerra hasieran Trumpek eta bere aginte zirkulo horrek, etxe zuriko komunikazioak, esan dezagun, bazeukan olako memeetarako joera bat, bai, ez? Hegazkinak, arrano amerikarrak, eta etsaia edo kontrarioa gaizki marrazteko moduak, ere bai, Obama familia tximuz marraztuta atera zuen, iaz, olako kirtenkeria horiek, slop deitzen duguna, ez da, aipatu dugu hemen, bai, eta uste dut, pixkanaka zabaltzen nahi dela, ere, gure zirkulo hola tekno aditu honetatik. Slop irudi horiekin, eta, gerra hasi zan, eta lehenengo kolpe horien ondoren, Estatu Batuek egin zituzten meme triunfalista horiek, baina Iranek kontraerasoa egin du, alor honetan ere, eta termino berri bat ikusi genuen, nola egiten ari dan, eslopaganda. Ostras, bale. Lopaganda. Eslop eta propagandatik. Eslop eta propaganda. Baina, eta, balde batetik, eslopak daukan itxura hori, merke zur itxura hori dauka, baina, bastante eslopaganda, esan dezagun, barkatuko beste hitz bat atatzea horretara, beste baten, espodcast, eslopcast, eslopop, olakoren bat ere bagomen dago. Bale. Gurea oraindik ez da kategoria hartan sartzen, baina zu edo ni ordezkatzen gaituenean norbait, edo igual biak, piko dugu, itzuliz eslopagandara, Iranek modu beresi batean egiten du, eta erakutsiko dut pantailan, Twitchetik ikustiko da, eta bestela, azalduko dugu. Lego pelikuletako irudiekin. Ari dia egiten slop hauek. Lego jokoa badakigu, ez? Piezak eraikitzeko gauzak, baina pertsonaiak ere badaude, ez? Piezak laukiak dira euren zulotxo biribilekin bat bestean gainen jartzeko, baina pertsonaiak ere tipikoak dira, klok, alako gorputz mekaniko batzuk, eta buru laukiak, baina biribiltasunekin, eta pertsonaiak eta hola ere, ezagunak dira,
Eta, bueno, Legok berak ere bere frankizia esan dezagun, edo bere marka eratu zuen pelikulak egiten, ez? De Lego Movie, Lego filma, gero Lego eta Batman ere bai, alako crossoverrak ere bai, eta 3D irudietara eta animazio digitalera erraz mugitzeko elementua dauzkalako Lego iruditeria horrek, ez? Eta, claro, hainbeste Lego sortu da, hainbeste Lego munduan, adimen artifizialak ikasi duela Lego irudiak sortzen. Vale. Nola ikasi duen kantuak egiten eta irudi egintza hori, Lego irudiak, bere ezaugarri esan dezagun geometriko eta kolore eta hoiengatik, uste dut errazak direla arentzat egiteko eta orduan Iran berezitu da honetan, ez? Eta, bueno, emango diote bideo bati. Hor ikusi dugu Trump jentea protestak ari da Trumpen kontra, hemen pizka soinua, baina, bueno, musika, kantuak ere sartu dituzte, negarrez ari da, militarrekin, eta, bueno, pues... Lego Trump hori, bueno, pelikulak, eta hemen Iran graboaz, eta ja sartzen dugu musika etniko irandar hori, eta, bueno, pues, gaiztoak eta esango dut, txintxoak, ez, pelikulatan egiten dan bezala, eta horixe atera dute. Ja, gainera, badoaz 2 hilabete edo 3 egiten nahi diala memeen kontu hau, eta ari dira perfekzionatzen ere bai irandarrak. Lehen bizin zan txistea gehiago, hau da, Amerikarrak ikusi dugu Trump erridikuluan ustea. Bai. Eta, baina gero, hola ere, simpatia mezuak eta empatia sortzean aldeko Iranek erresistitzen du, jotzen gaituzte, beste garaipen mezua baino biktimaren posizioa hartzen, eta beste mezu batzuk ere zabaldu dituzte bideo hauekin. Zerekin egiten dituzte? Pues ez dakigu. Hori da, pentsatzen dut, estatu batuetako adimen artifizialeko etxe handi horiek ez dirala egongo horretan, ez? Nik zertakik Grok dala Elon Musken eta Twitterreko jabearen, eta estatu batuetako produktu bat da, eta OpenAI ere bai, ez? Baina, nola txinatarrak dauden, edo gauza hau egia dauden, mundu guztian, eta bideo bateko eta gero geizten duzu, ez diozu zan beharrik ere nun sortu duzu, hori, ez? Eta orduan, ekoizpenak, irudi aldetik eta antza hundia daukate Lego pelikula horiekin. Bai. Eta gai honekin, koda bat edo postdata bat, uste dut, joan den ostialean batera genula, albistea eta kontu hauek sustatun daude. Gaur goizean atara dugu. Bai, goizeko 9:00. Beste meme bat ikusi genuen, Iran eta zean artekoa, hemen izeka egitera junda ez horren beste empatiara, baina erakutsita batzuek ulertuko dute. Jokatu izan duzu kanaitze inoiz Uno karta jokoan? Bai. Horixe. Estatu Batuetako presidenteak, Donald Trumpek, atera zuen meme bat, mezu bat bere kontu ofizialean eta etxe zuriak zabaldu, Irango gerran nik dauzkat karta guztiak, eta erakusten ditu 1,6 karta. Bueno, nik inoiz jokatu dut, baina bada espada adituekin konsultatu dut. Gure enpresako informatikariak hau ere badakite, nik baino hobeto, bakarrik programatzen. Susmatzen nuen, eta horretik galdetu nien ezera. Baina ikusi nituen ere komentarioak. Bueno, Trumpek dauzten karta horiek ez dira benetakoak guztiz. Wild edo jartzen du, eta uste ematen du adimen artifizialak sortutako kartak dirala. Baina kontua da, Uno jokoan, eta honen beste badakigu inoiz jokatu dugunak, kontua ez dela 6 karta edo 7 karta edo karta guztiak ukitzea. Kartak
gainetik eskutsik Hori da. geratzea, Bai, geratzea dela, kartak desagertarazi zure eskutatik, eta bai, lehenengo zerorekin geratzen dena, irabazten du. are idazten du, orduan erantzun bat jaso zuen Trumpen honek, erantzun eta Irango komandante bat eta bai, arrazoi duzu, guk karta gutxiago ditugu, eta zer karta erakusten ari da, bueno, hemen ere, hemen ofiziala dutela ematen du, Bai. etzuela eledun horre posea egingo laukartekin, baina laukarta horiek dira, hiru dira tori lau, hau da, Bai. karta horrekin, karta hori erakusten Lau. diozunean kontrarioari, besteak multzotik lau hartu behar ditu, orduan karta gehiago ditu, eta zailagoa zaio, Trumpi, orduan, olako hiru karta ditu, jokoan balio diotenak, eta bestea blokeo karta bada da, blokeatzen zaitut, txamba pasa egiten dizu zuri, eta orduan... Eta berriz ere tokatzen zazu. Hori da, orduan, Trump eta jokalari honek arteko partida... Argi geratzen da, zeinek irabazten den. Bai. Ez, eta, bueno, nik gerrako partida nola bukatuko den, ba, ez dakit. Bombetan eta indartxoago da estatu batuak, baina memeetan bintzat, eta uno jokatzen hasten badira. Momentuz. Beste hauek. Bueno, ba, horixe hitz berri bat, urteko hitzetan ere sartu dezakegu. Agertuko eslopaganda. Bueno, eslop sartu zen. Eslop sartu zen, eta aukera, uste dut komentatu genuela hemen, zorrotza iruditzen zitzigula, eta egokia. Batzuek aukeratu zutela, eta guago saiekin. Hori da. Bueno, eta guztiz aldatuko ditugu albisteak, gaiak, kaixomundua.eus, aipatuko dugu. Bai. Beste urte batzutan aipatu izan dugu ere. Bai, eta gaur gainetik, baina bintzat bi adibide erakutsiko ditugu. Lehiaketa bada. Hori da. Bai, da lehiaketa bat.eus fundazioak antolatzen duena, ikastetxe izabaltze zaie beira hau dago, eta da ikastetxeetan webguneak programatzen, edo sortzen, edo dauden, bakoitza bere tresnetatik ingo du, batzuk diseinuaren aldetik joko dute, beste batzuk programazio pixkat ingo dute, eta egin zazue, .eus bat erosiz, hor egin erakustaldia, ez? Urte beterako erakustaldi bezala balio lima du, ikastetxea jartzen ditu, dominioak kostatzen dituen, 20 euroak, ez da, edo ezten ikasleek egin dute, bakoitzak euroa jarrita taldean lan egiten badute, klaseen araberakoa da, eta orduan, aurten, 1.400 ikasle hartu dute. Bueno, samarra haukeu, DBH bat bi, 3 gero batxillergoa, lanbidezeketa, eta gero proiektu errealunari saria ematen dela, ez? Bai, 78 ikastetxe, 1.413 ikasle, 527 taldetan banatuta. Orduan, taldeak dira gutxi gara bera, 3 lagunekoak, 3 lau alako taldetxoak izango dira. Eta, bueno, kategoria ikasle mailaren arabera, erakutsiko dut bat. Aurten gainera, bueno, hau gaztik erustuta zuiziala, ikastetxo bakoitza animatu dute herriko elkarte edo merkantalitzarekin edo egintazue zerbait benetakoa. Edo balio diezaiokena zerari, edo bintzat oinarri bat, ez? Ez da, ez dut uste webun ofizialak sortzen dizkiotenik zerari, baina, bueno, oinarri bat, propaganda pixkaterako ere balioko duena, eta olako kategoriako, olako bat da, ze kategoriatan irabazi duen honek, ikusiko dut, lanbide ezeketan txillarreko denda. Elgoibarko meka lanbide eskolak, eta erakusteagatik, ikusteagatik, txillarre hau da, hango, nun dago, txillarre da baserri bat Elgoibarren dagoena, alako ekoizpen era dedikatzen da saltzera ere bai. Famoso egin zan hemen elkarrezketak izan zituztelako buruzai sozialista batzuek ezkerra bertzalekoekin, eta, bueno, bideo... Baina lagutxi plazaratu zen dokumentala. Bai, dokumentala eta holare egin da, eta, bueno, 20. mendeko historian aipamen batzuk dauki ditu, orduan, txillarre baserria, baina, bueno, kasu honetan, salmentara begira, eta, bueno,
azalpen gune bat, ez? Eta denda bat jarri dute, baina ez da denda bat. Denda fisiko bat daukaten nik uste dut Elgoibarko herrian, eta horren erakustaldea da, eta gero, produktuak eta hola, klikatzen baduzu batean, ez duzu saski bat Onlineko erosketa ez. Antela, hori ikaslei holakoa montatzea, ez zan eskatzen. Zen eskatzen, webgunet txulo bat, eta puntu bate arte praktikoa egiteko, ez? Eta, hau izan da bat, eta beste bat, erakusteagatik, beste kategoria bat, batxilergoan Derioko Txorieri ikastetxe politeknikoak, eta Save Me, edo, ikusiko dugu zer den Save Me, salba nazazu inglesez, baina saveme.eus. Bueno, adibidea hau eta besteak, estekak eta sustatuko artikuluan daude, ez daude bakarrik, sartu gune segurura. Bueno, jazarpenaren kontrako mezu muko badago hemen, aurkiteko, nun daukat, hortxe. Sartzen gara, datuak ematen dira bullying edo jazarpena zer den eskolan, eta laguntza, hau ere ez da esan dezagun laguntza zerbitzu ofizial bat. Ez, hori da. Baina informazioa egiteratu dute, informazioa estatikoa esan dezagun, ez duzu kontaktatzen, baina antolatu dute zer bate, laguntza behar du, klikatzen duzu, eta, pista batzuk daude, pribatutasuna zaindu, blokeatu eta salatu, froga gorde, ez errudun sentitu. Orduan, klikatzen duzu, ikasten duzu, ekintza batzuk daude, aurrera zoaz, eta puntu gauza gehiago ikasi edo fitxa gehiago klikatu, ematen du, zure alako modu grafiko baten, noa ikasten, eta horrela zoazela. Hau da, Savemi, eta badago irten bidea. Izenburua dominiak ingleseskoa du, baina badago irten bidea da, euskaraz webgune honek daukan. Primeran. Bi adibidetxo. Eta amaitzeko azken albistea, Osakidetzaren eperako milioika test egingo dira kaixo atarian. Bai, hala da. Ekainean da, ez? Okerrez banago goin, ustet. Bai, ontsi ikusten ari naiz, albistean, ekainaren azterketak izango dira, 19-tik 21 batera. Eta omen daude, 101.000 hautagai, izena eman dutenak, ze kategoriatan hori ere badaukagu artikuluan, administrazio aldetik eta gehien bat, zeladore, administrari laguntzai, erizaintza eta fisioterapia ere bai, eta laborategi teknikariak ere bai. Ez da administraritza bakarrik, baizik eta zehazki, osagintzarekin, zer ikusia dukanak, gente mordo bat, eta, kaixo.com da Euskal Herriko webgune veteranoetakoa, uste dut, aipatu genuela joan den astean, atzera begirako internet archive delakoan, nola 1998ko argazki finko bat zegoela kaixo.comena. Atari, bilatzaile olako gauza bezala sortu zuen Euskal Informatikari batek, Aitor López de Aberasturik, eta ez da interneteko erraldoi bat bihurtu, Aitor, nek ezagutzen dut, aspaldetik, araetatik hain zuzen, egin duena da, hezkuntzan eta administrazioan interneteko proiektuen kudeatzaile bezala. Bere lana dauka, baina kaixokom ez du hil. Eta bere hobi hori hor dauka, eta bere hobi horretan orain dela urte batzuk lortu zituen Jaurlaritzako testak eta zertzian beste oposizio baterako, eta arrakasta handia zeukatela ikusi zuen, eta orduan hemen ere gaitegia eta material batzuk froga horietara kategoria desberdinetan, eta nola publiko diren, ikasleek prestatu ditzaten, hori digitalizatu, foroak sortu, eta orduan, ez bakarrik jentea doa ikastera eta testak eta materiala berrikusi eta hori, ez bakarrik hori, baizik eta jentea kolaboratu ere egiten du plataforma horretan, eta espero duena, 2008an hasi izan honekin,
Bai. Eta espero duena orain ikusita faltadan hilabete hau, Bai. iritsiko direla, momentu honetan egunean 10.000 bat sartzen dira eta gora joango da, eta berak uste du 7 milioi test egingo direla azterketetara begira. 1.000 lagunak enteratu dira kaixo.com, nik ezagutzen dut baten batek aurkezteko intentzioa daukana, eta berak bazekien. Bueno, begira. Hau, albisteo baino lehenago, dabiltzanak, nik uste dut denak oia dena dakitela, eta 1.000 horietatik gehienak ere hementxe ibiliko direla. Eta, bueno, pues da zerbitzu publikoa da. Bai. Zerbitzu publikoa da, euskeraz eta gaztelaniaz, bietara dago materiala, aurkeztu zaitezke baita, bizkuntzatan aurkeztu zaitezkelako perfilan arabera eta hori ere bai, baina material galdetegiak eta erantzun izango dituzu zure hizkuntza ofizialan aukerakoan, eta, iruditzen gauza majo bat, eta txalotu behar dugula, Aitor Lopez Aberasturi, eta kaixo.com. Hori da, gure saionetako zuzendariak ere bialdu digu, eta egia da, mitoaroarekin batera direla epeak aurten. Kompatible da, prestatu zaitez kaixo.com, gero askatu San Mamesen mitoaroan, eta gero... Bai. Oso ondo, Luistxo, mila esker, beste behin guran egoteagatik, eta hurrengora arte, esango dizugu. Datorren astean, zuzendaria ezautuko duzu, uste du. Ara, proiektu berri bat dator? Bai, orain ez dugu ikusten irudiarekin, baina bere aurpegi erakargarri hori ezagutuko dute Twitch honetako ikusleek, eta bere ahotsa Segure Irratian entzun ere bai. Hor utziko dut. Vale, hurrengo ostegunera arte Luistxo eta zuzendaria hori. Agur. Agur. Para tus oídos.